bat, amatxoren lagunari. Berdin zait, nahi duzun ala ez. Zebi hurriak diren umeak, onak altxatzen dituzunea. Umeek gauza dira. Zeinen polita zaren, borotitzegia zara jolasetan. Mutila dirudizu, zintzoa izan. Neskatzek ez dute horiuka egiten. Isil zaitez, umeekin jolasten baduzu, marimatxo esango dizute. Zeinen polita zaren, neskatzak oso komplexuak zarete. Ez neskatu gaizki tratatzen bazaizute, inbidia dizutelako da. Ikasle fina zara, utzi osu kesatzeari. Bideokokoak mutilen gauzak dira, kotxeak mutilen gauzak dira. Sukaldatzea, jolaztea, nesken gauza da. Futbola, batekaki horiek aldageretan zer egiten duten. Futbola ez, egin izazu euskaldantzak. Neskak formalagoak dira, beti isilik. Ingenieritza, ez duzu aurrezkuntza nahiago? Zeinen polita zaren, gonarekin antzaude ere, ez ibili beste inorekin. Kontuz ibili, ez hartu ezer inoren gandik. Gizon batzuk oso gaiztoak dira. Mutilagunik duzu, dagoeneko, horretik ez duzu mutilagunik, beti gizonen inguruan zabiltza, zakilak berotzen. Mikrondazia bezalakoa zara, berotzen duzu, baina ez duzu sukaldatzen. Entzun dut zure mutilaren zakila miazkatzen duzula, puta! Aizu politori, bagoa txupito batzuk hartzera, guazen trakuinari ipurdia ukitzera. Zergatik ez duzu dantzatzen, ipurdia mugitu, bezala kartzere bat emango dizut. Ibo zaitez taramara regetoia dantzatzera. Zeinen polita zaren, deitu jasotzeko, lagunei etxera laguntzeko eskatu. Kontu zibili, ez bueltatu entzera bakarrik. Horrela jantzita monja bat dirudizu. Horrela jantzita puta bat dirudizu. Ez bazen nuen zu begiratzea nahi, zertareko dara mazu eskotea. Ez bazen nuen ukitzea nahi, ez ninduzun berotu behar. Zergatik zaudea zerre, hilerokoa daukazu ala. Horrela dantzatzen duzu ni berotzeko. Horrela mugitzen zara ni berotzeko. Horrela begiratzen nauzu ni berotzeko. Agar egoteko botak egiten duzu, zeinen superficiala zaren. Etxo, loriekin ligatzea hobea da, desesperatuta daudela. Txortan egin nahi, mozkortu zazu. Edo zeinekin jotzen duzu larrua, puta. Virginia zara horrekik? Zeinen polita zaren, zoratuta ere ezin zuzketukituko. Ama izatea, ez alzara gazteegia, ez alzara zaharregia, ez alduzu ambiziorik, ez duzu ama izan nahi, gazteegia zara ulertzeko. Emakume baten bizitzan esperientzia importantena alduko duzu. Gehiegi makillatzen zara, pizka bat apainduko bazina, zuentzate bezagoa da, zidiak erakutsi eta listo. Zer dago afaltzeko, non daude toaiak, arropa presaukat, ez dago ezer oskailuan. Orain ezin dut hitz egin. Pozik egon beharko zinateke. Oraindik begiratzen zaituzte. Zeinen polita zaren. Berriro begiratzen bazaitu jipoiko dut. Hainbeste denboraren ostean, nirekin ez duzula ezer nahi diozu. Gizonak eta emakumeak ezin dira lagunak izan. Gizonak beti dabiltza berginean pentsatzen.